Azokaren erdigunetik kanpo bada azoka gehiago ere, agian hainbeste zapaltzen ez diren bisitaguneak. Sagu ganbara da horietako bat, gurasoek seme-alabekin gozatzeko duten txokoa. Umeak eta gurasoak elkarrekin parte hartzea, bai tailer txikietan, espezifiko indago esan tailerretan, eta baita aurkezpenetan, diskon aurkezpena, liburuen aurkezpenak, ipuin kontaketak. Helduei begira, erosi nahian dabiltzan diskoa gustatuko zaien frogatzeko, bigune jarri dituzte. Plateruenan musika zuzenean entzun dezakete. Tiroia handia duela kontzertu eta musikak jende asko ekarri du eta aragarri du. Eta ahotsenean berriz haien artistak ezagutzeko aukera du jendeak. Eta musikarik entzute du bere musika, baino urruti bezala gatz zaizkigu. Orduan holako tokitan behaiei gertuatzeko pertsonei hala frogatzeko aukera izate dut. Baina azoka ez da liburu eta disko gunea bakarrik. Bada zinea ere irudienean aurki daitekeena. Pantalla baino arte eszenikoa nahiago dutenek, paseoa luzatu eta kulturetxean berriz estenatokiaren gunea dute, antzerkia taula gainean. Badira beraz, azoka ezagutzeko aukera desberdinak, oparoa baita Euskal Kulturak duen muina.